Euskal Herrian euskaraz, dugu hitz eta jolas, lan eta bizi euskaraz eta hortara goaz. Horrela bota beharrean, horrela bota Euskal Herrian euskara, hitz egiterik ez bada, bota dezagun demokrazia zerri azkara. Geure ari ahintzen zain Leite, tu daukatu? Ez? Leitek ez dauka. Nor dauka kanika? Leite nor dauka kanika? Aroa. Aroa, zu daukatu?
asmatu duzu Leize, orain zure txanda da. Venga, zugala kiko abestia.